Astronomia Sklodowska Curie Curie izen deiturez ezaguna, zientzialaria izan zen. Poloniarra frantziar nazionalizatua erradiologia arloan aitzindaria izan zen, eta lehena izan zen bi arlo desberdinetan. Nobel saria lortu zuen, fisika eta kimika. Parisko Unibertsitatean lehenengo emakume katedraduna izan zen. Parisko eta Varsoviako Curie Institutuan eratu zituen. Ez zen bakarrik lehen emakumea izan, lehen pertsona izan zen bi Nobel sariak lortzen espezialitate ezberdinetan, fisika eta kimikan. Lehenengo emakumea izan zen klaseak ematen Parisko Unibertsitatean. Curieren irudia munduan zehar biletetan, zigiluetan eta txanponetan ere agertu da. 1980ko hamarkadaren amaieran Poloniako 20.000 zlotiko biletetan agertu zen, baita frantsesaren 500 frankoko azken biletean ere, euroak frankoak ordezkatu aurretik. Curieren irudia beste hainbat lekuetako zigiluetan ageri ziren da. Hara nola Mali, Togo, Zambia eta Gineako Errepublika. Tadeusz Streicher historialaria Polski Słownik Biografizmin 1928an ziurtatzen du Curieren lanen alderdi fisikoak eta sozialak nabarmen lagundu dutela 20. eta 21. mendetako munduaren garapenean. Emakumeentzat oso garrantzitsua izan zen Marie Curie. Izan ere, beste emakumeek ikusi zutenean posible zutela horrelako sariak irabaztea, ausartu egin ziren espezialitate horretan lan egitea, hau da, zientzia aztertzera.